Arratsaldeon eta ongi etorri 2024ko urriko 8ko esoiko osoko bilkurara. Gai zerrendan 2 punto. Santa Catalina komenduaren birgaitze obraren kontratazioaren espedientearen onarpena eta 2025ko ekitaldiko ordenantza fiskalen aldaketak. Lehenengo puntua, Santa Catalina komenduaren birgaitze obraren kontratazioaren espedientearen onarpena Aitorrek azalduko dugu. Arratsaldeon danoi, hasiko esplikatzen, azkenean proposamen honekin zer nahi dan aurrera eman. Plenoaren erabaki azkenean da kontratazio espedientea onartzea eta lizitazio deialdi egitea. Obraren datu nagusiak, obraren lanak 18 hilabeteko lanadia, aurrekontua 4.649.000 euro 296,13 euroko esango da. Eusko Jaurlaritzaren Euskadiko kontratazio plataforma elektronikoaren bitartez tramitatuko da obra kontratuaren esleipena. Kontratazio espedienteko baldintzak plegua Eudel eta Eusko Jaurlaritzaren artean prestatutako eredua jarraituz eta Jaurlaritzako Next Generation dirulaguntzak kudeatzen ari den zerbitzuak gainbegiratuta izango da. Kontratazio honen tramitazio arrunta bidez egingo da, obraren konplexutasuna kontutan hartuz, enpresa behar den bezala aztertu eta eskaintza egokienak egiteko. Aldi berean, enpresen arteko konkurrentzia ere bermatuko da, denek aukera berdina izango baitute denboraz proiektu aztertzeko. Jende aurrean, 26 lanegunez egongo da, eta epe honetan aurkeztu ahal izango dira eskaintzak. Urrengo egunetan zehar irikiko da EPO kontratazio plataformara. Hau esan da, hemen esaten den bezala, obra ez da izango erraza, obra honek 18 hilabete eraman goreu, orduan pixka nahi etipini enfokia, ze izango ran obria. Obra honek lehenengo fase bat eukikeu, fase hortan hasiera baten, aurrikusten dana da, komendua dakizuenez daka ipargunea eta mendebalde gunea. Obra honek aurrikusten doana da, proiektuaren irizmena da, lehenengo da behin birgaitze energetikoa garantizatzea, horrek nahi doan esan eraikinaren fatxada eta kubiertak berritxuen goria, eta paraleloki estankedadia bermatzeko lehioak ere berritxuen godia. Egurrezko estrukture mantenduengo da, karga guztia jasotzen lagunduko dueten estruktura reforzatu batekin. Solibuak eta forjatuak ere, azkenian, gauza politxa konbentuena, biztan geratuko dira, baina leku batzuetan estaliko beharko dira instalazioak pasatzeko. Eta iparraldeko gunean, beko solairuan sarrerengo da, turismo bulegoa, behin-behineko erakusketa gela, eta erabilara hainitzeko gunea. Gero lehenengo solairuan aurrikusten da etorkizun nahi beira liburutegia, nahiz eta oain liburutegi ez da gauzatuko, baina bai prestatuko da, eta bigarren solairuan eta teletu azpiko solairuan museuak jongo dira. Museuak, Nautilus eta itsasoari lotutako museuak. Mendebaleko gunean, esaten den bezala, etxen doan gunean edo kanpo fugula biratuta doan gunean, eraikuntza estabilizatuta geratuko litzateke, etorkizunea beira, ikusi behar dugu zera bilera eman behar dizion gune horri, baina, esan bezala, bea estruktura eraikuntza estabilizatuta geratuko zen. Eta proiektu hontan edo fase hontan ere, atzeko patixua egokituta gelitzuko zen terraza sistema batekin. Esan bezala 18 hilabete. 18 hilabete dira martxuak 2026. Orduan, lizitazio prozedura martxan ipini goreu, eta esan bezala fase hau martxan ipini eta gauzatu behar dugu 18 hilabete hontan. Hortako diru laguntzak jasoreu nez funtzatetikan, azkenian jasotako diru laguntzak dira 2,5 milioi eurokoak, fase honek guztira azkenian 4,3 milioi eurokoa da, baina, esan bezala,
ezinbestekua da fase hau aurrera matia, martxoak 2026-erako, diru laguntzan justifikatzeko. Hemen Jon, zehoz esateko, honi buruz? Bueno, esan urte askotan dakaula komendu gutxik, eta urte askotan gauzela komenduen inguruko lanketekin, postutzen gala, obra hau astea dijoalako, baina da lehenengo fase bat, eraikina oso handia da, eta hor, Aitorak esan bezala, lehenengo erabilera batzuk onartuta doz, liburutegi gisa bigarren fase baten etorri beharko da, eta oraindik beste komendu erdi gelditzen zaku definitzu gabe zertarako erabiliko deun. Guk beti izaten deuna da, nahiz eta orain ez eduki igual almenik edo dirurik bigarren fase horri ekiteko, etorkizunien aldanian edo bestelako diru laguntza bat datorrelako edo danalakoa, egoera ekonomikoa hobiagoa dalako, heldu beharko dizeu. Orduan, nik uste dut atzeatu gabe ere, lehenengotikan hausnarketa bat hastia zer nahi deun, sobre edo libre dakaun komendu erdi hortan, nik uste aldala hasi prozesu horrekin. Bere momentuan egon zian hemen ideia desberdinak eta iritzi desberdinak, hotela planteatzen zen, guk mai gainean proposamen desberdinak jarri izan ditugu azkeneko urteetan, lehenengo antzoki bat esaten genduen, bigarren erdi hortan, ustu eta barrona antzoki batein, esaten zakun ezin zala, gero igual baietz, ez dakit hori igual ondo aztertu beharko litzake, posible da, no ez tan posible komendu erdi horretan antzoki bat eitxia. Pentsatuz, esan zakulako antzoki zala posible, gure udal hauteskunde programan proposatu genduen gazteentzako etxe bizitza zuzkidurazko etxe bizitzak txikixak, alokairu sozialekoak oso merkiak dianak urte gutxi batzutako, lehenengo emantzipazioarako, izan aldi aukera honek edo beste aukera batzuk, baina, iruditzen zaku aldala hasi poliki-poliki hausnarketa bat zer izan daitekeen egokisa, eraikin hortako, beste erdi hortako, eta nahiko gendukena da obria behin hasten danean, nahiz eta momentuz liburutegi gizan finantziazio lotuta ez egon, bertarte honetan, urte terdi honetan, gaidan udaletxia finantziazio hori ere lortzeko, beste diru laguntza baten bitartez ere, eta ja behin hasita, behintzat komendu erdi hori, behintzat liburutegi gisa ere, museoak eta turismo bologakin batea, kapaz gana itxeko hori, nik uste egokixena izango litzakela. Bestela, komendu erdi ingo da, eta garatuko gaur piso bat, ladrillotan bukatu gabe, eta penia litzateke, baina ulertzen dugu. Egoera ekonomikoa dana, eta, urte terdi honetan, edo bi urte honetan, aukera bersak edo sortzen dira, baina, proiektuakin adoz, eta gure babesa oso. Inigo, zehose bai? Bai. Gure partetikan, gure bai betidanik defenditu izan dugu eraikinaren egonkortasuna bermatzia, eta hori da ingo dana oin momentuan. Obra da oso potoloa, 4 milioi eta pikoko euro, 4 milioi 250.000 euroko obra, eta eraikin egonkortasuna oso ondo ikusi izan dugu. Gero batzorde ezberdinetan gure zalantzak ez dira jun komentuan eraikinari buruzkoak, baizik eta ze erabilpen emango zeion etorkizunean. Jo nahi aipatu du, zelan debate bat ondan, zertan erabili, batez ere, utzi gelditzuko dan mendebaldeko inguru hori. Gure enfokia dihua geixo gizarte egintzari begira, hainbat aukera egon aldia, hor zentzuan, eremu hortan, esparru hortan, jonek aipatu ditugu batzuk, baina baita ere batzorretan aipatu zen, hotel bat bertan kokatzia, aukeretako bat zala. Orduan, guk bere momentuan, pasadan ekainean, kreditu konpromisoako egin genuenean, kreditu konpromisoa bozkatu genuenean, esleipen hau bideratu ahal izateko, agertu genuen, lehen oina epatu ditudan, zalantzak, pizkat etorkizunarekiko. Ez komentuan eraikinarekiko, baizik eta zertan erabili daiteken gune hori. Eta gero aipatu genuen, momentu hartan aipatu genuen, pizkat 4 milioi 350.000 euro diru asko da, Europatikan
Europatikan diru laguntza potoloa etorriko da, horrekin etorriko da, suposatzen dut, Aitor, zeu aipatu duzu, Nexteko gainbegiratu bat egongo dela, espero hola izatea, ze, gure ikuspuntutekan, bertan aipatu ginen bezala, zuhurtziaz ibili beharko gea, hau, ez bakarrik plazuei begira, baizik eta diruan nondik atean, nondik nola bideratu, eta, espero dugu hori dana ongi junda dila. Beraz, momentu hartan, guk ekainean abstenitu inginean, eta, koherentziaz, oain, ez dakagu ekarpenik egiteko esleipen prozesuari buruz, detaiak eman dituzuzuk, eta, suposatzen digu bermeak emango digula udala honek, lehenengo udala honen lana, eta baitxare, udalaz gaindiko erakundeak egin behar duten, aipatu zu, DBGesa edo zein, egin behar duten esleipen prozesura eta tramitazioari buruz. Hortan ez dakago ekarpenik egiteko, baina gu bere momentuan ekainean baitxare agertu ginen gure prestutasuna, etorkizunei buruz, debat hortan sartzeko, Jon, zuko bai epatu gezu, eta gu berai prestutasun osoakin parte hartuko du debat hortan, ze guretzako oso mutrikuko ondare zati garrantzitsu bat izateaz aparte, aukera asko daude hor, gauza ganorazko bat burutzeko. Orduan, pizkat, bertan abstenituen ginen, jarraituen dugu, abstenitu, baina fondoko argumentazioai jarraituz. Gutxora, eta ikusiko dugu bilabete honetan, ia gaigean danon artean, Jonek aipatu ez, hauek bai, zer erabilpen ematen diogun etorkizunai begira, tukioni. Bai, eskerrik asko Jon, eskerrik asko Inigo. Bai, azkenian, oango esena da lizitatzea da lehenengo fasia, baina, proiektuak abarkatzen doana da, hiru proiektuak abarkatzen doana dana da, ez? Azkenian gabiltzena ejekuzio proiektua gabiltzena da etxen, da, oain esan dako lehenengo fasien enbiar dan gune hori, baina proiektuan ja idatzitxado, ejekuzio proiektuan idatzitxado, liburutegi izan proiektua, eta Mendebalde guneko proiektua. Esaten den bezala, bea envolventia eta gunea ez da definitxuta, baina bai envolventia eraikitzea. Orduan, klaro, proiektua ja ejekuta dagoen bitxartian, honek ematen diguna da, edozein diru laguntzeta aurkeztia. Baile gero esan, Jon, Inigo, tranquileon, porque bai gabiltzela ate desberdina joten, badakigu diru handia suponitzen doala, guazen hasiera baten lehenengo fasiakin hastea. Lehenengo fasia lortzeko, azken finean, esan duen bezala, Europatikan 2,6 milioi euro lortu dira, eta hori lortu da azkenean proiektua sakaulako aurkezteko. Liburutegi sail lotuta, hori ere proiektuan do idatzitza, sartuta do, eta proiektu horrekin jungo gea beste edozein ate joten diru laguntza hori lortzeko. Eta Mendebaleko gunean, erabat adoz. Jarrin behar geha, ikusin behar deu, irrirako, zer dan gauza onena hor ere ikitzia. Inigo esan duan bezala gune handi bada, hor gauza asko leikeria eraiki, baina, danon artien pentsau behar deuna da, zein dan herrirantzako zein dan gauza onena hori eraikitzen hasteko. Bosketa pasauko geha orduan, Santa Katalina komentuaren birgaitze obraren kontratazioaren espedientearen onarpenaren aldeko bozkak eta abstentzioak da kontrakoik ez du. Bigarren puntura pasauko geha orduan, 2025ko ekitaldiko ordenantza fiskalen aldaketak. Azaltzen haien labur da ondo. Ordenantza fiskalen aldaketak urriak bateko ogasun batzordean aurkeztu zian, eta geroa, aldaketa batzuk proposatu ditugu, jaso dezu ez e-mailez aldaketak. Orokorrian, zerga tasatan, 2,6 igotzea proposatzen deu, abuztuko Euskal Autonomia Erkidegoko KPI kontutan hartuta, IPC kontutan hartuta. Zergen barruan, 4 zerga desberdin dakau, ondasun higiezeinei buruzko zergan hor diputazioak aplikatzen dio balio katastrala igoeria.
Jarduera ekonomikoaren gaineko zerga eta trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zergan, hor lehen esan duten bezala 2,6 igoko gendun. Hiri lurren balioaren gehikuntzaren gaineko zerga, plusbalixa dana, horrek ez daka igoeraik, berdin utziko deu. Eta eraikuntza, instalazio eta obren gaineko zergak, hemen ere bakoitzak bere porzentajia hau indizia daka, eta bere hortan lagako genduke igoeraik aplikatu gabe. Hemen bai dakauna, obarixak lehendik datozenak, ez deu ize berririk plantea hau, eta errekargu bat ere badakau. Errekargua da etxe bizitza utzen errekargua 50%, eta obarixak dira, lehen esan duten bezala, aurretik datoz, kotxe elektrikoen obarixa, eta iaz jarri gendu zen familia ugarixentzako obarixak, batetikan ibixa ordaintzeko, eta bestetikan kotxeko zergia ordaintzeko, eta hor kontutan eukitzen dana, da seme-alaben kopurua, baina baitxa diru sarrerak ere. Orduan horrek iaztik handatoz, iaz onartu genitxun, eta urten momentuz ez deu proposatzen ize berririkan. Hala ere, igual batzorde ezberdinetan algea jun lantzen gai hau, datorren urtea beira, lehenu albada ere, beste obari batzuk aplikatzeko. Familia ugarixakin etxen dan bezala, ama bakarrakin eta olako kasu berezixakin. Baina hori jungo ginak egitxika aurten batzordeetan lantzen. Gero tasetan, tasen artean aplikatu bihardeun igoera hundixena, zaborrak bildu eta ezabatzeko tasana da, 13,5 altzau biharko deu, derrigorrez legiak ala haintzen digulako. Bere momentuan, Estatu Espainolak onartu zoan Europatik datorren lege bat aplikatzia. Da lege horren arabera, 2005ko apirilean 10 zaborren zerbitzua ezin da izan defizita isua, udalantzako. Hau da, udalak zaborren tasen bidez errekuperatu bihar deu, zaborrak kudeatzeko gastatzen doan kopurua bere osotasunean. Iaz, mankomunidadiak 11,5 igo zion udalai, baina guk 6,5 altzau gendun, aurten beste 5 igotzeko asmoakin, baina aurten mankomunidadiak beste 9,4 igo digu, eta atzeratutakoakin 13,5 altzatzea derrigorra intzaku, lehen esan deten bezala defizita isua ez izateko. Hori da, igoera potoluena, bestiak batzuk 2,6an jarraitzen dugu, tasen barruan hilerrietako zerbitzua, musikaskola, hirigintzako lizentzia, kirolde gisa, baduak, gaina aparkalekuen erabilera, eta beste batzuk iaz bezala hortxe gelditzen dira, ezakue aplikatzen igoera hori, etxez-etxeko laguntza zerbitzua, dokumentuak, azokak, frontoiaren erabileria, udaleko eraikinen erabileria, fonda berriko aparkalekuena, futbol zelaixan erabileria, herribusa, ikasketak, hemen igoeria aplikatzen baldin badau sentimo batzun igoeria izaten da, eta igual komeni eotia denboratxo bat, eta gero igoera borobil bat etxia, sentimo batzuk altzatzen ibili biharrian baino. Eta gero tasetan dakaun berrikuntzak dira, txakur arriskutsuen erregistroen inskribatzeko agiriak berritzia, eta txakur arriskutsuak eukitzeko karneten kopixak etxeko tasia 30 eurotan jartzia, galbeixo eguneko autobus zerbitzua 50 sentimotikan euro bate altzatzia, eta prezio publikoen barruan erraldoien miniaturen salmenta 18 eurotan jartzia. Bueno, hauxe da gu proposatzen dugune aldaketia. Bueno, gure aldetik esan, denbora gitxeuki deula gizizan aurten ordenantza fiskalan lanketa itxeko. Sentsazio daka urtetik urtea geruta denbora gitxio dakaula. Beti azkeneko momenturako lagatzen da nik uste gero harrapatzen dugu epiak eta presakata aurreko ostegun asteartean aurkeztu eta ostegunean bertan izan egin plenua eta bueno, izetako egizan zen hausnarketa hondirik etxeko aukerek ez da hon. Hori izan da, guk aurreko urtean esan dezu, mankomunitatetik etorri zen zaborran inguruan igoera proposamena erdisa bakarkan igo zen, beste erdisa aurten igoko zen la esan da. Guk aurreko urtean esan den genuen, urte askotan mantendu dugu
konbenizala hori urtero altzatzia mankomunitatea satorrena, bestela hor udaletxentzako defizitua sortzen goazen, eta hori orain dela urte batzuk, nekortzen naiz Felizin egotzi zela, hor zakagun sekulako defizita akumulauta, eta urte batzutan egin behar zan gendun igoera potoluak aplikatu, hori egunian jartzeko, azkenean sekulako zulua zabalako hor akumulauta urte askotako, ez dakitzen, politikak diala eta ez dala. Urte hartan Mutrikuko udalan kritika asko gendun, zaborra asko altzatu gendulako, baina gero orduztikan nik uste mantendu dela urtero aplikatuz mankomunitateko igoerak aplikatzen zianak, gutxi gara bera, 10, 8 edo tanadalako urtero. Aurreko urtean berriz ere, erabaki izan ez altzatzia dana. Datorren urtean beste errexiak gutzen du. Datorren urtean etorreko da berdin beste 10 etorreko da, urtero etortzen da, eta orduan, datorren urtean izango da, ez datorren urteko 10, baizik eta aurreko urteko gehi 5, eta hori da gertatu dana. Iragarri genduna aurreko urtean honen dela urte bete pelenuan, hori gertatu da. Eta lare ez gozain gaizki, ze 13,5 da. Inguruko herrixetan honei beste zinegotzi batzukin da galdetzen, eta boi hartzunen, datozen uste 3 urtetan 40 egun urtero. Bilabonan beste horren beste, Hernanin ere urtero 30, eta herri zer eguten zea, eta 40, 50 askoko igorak, ez urte baten baizik eta urte batzutan aplikatu behar dena guk, 13 eta fin. Urtero mantendu. Horretxekan esaten genduen, guk azkeneko 20 urtetan mantendu dugu kriterixo hau, eta azkenean Europako sententzia batek edo politika batek edo arrazoi eman digu, eta guk uste dugu hori mantentzia urtero importantia dela. Mutrikuko udala ez dalako herria beratz bat, ez dakalako diruza agerrerak sobre, eta zerbitzu antxikan gero bihar dienan, obarixak laguntzatzunak bihar dienean, horrek aplikatzen dira, eta horrekin adoz goz. Baina, por norma, irutzen zaku, kobratzen dena, kostuan, zerbitzua, kostatzen dena kubritxu behar doala. Eta, hori izan da, gainontzekoak, oso aldaketa txikixa dira, orokorrian bat goz, izan da, datorren urteako gustatuko segatzekun, igual, lehenu gaztia batzordean, igual, ez dakit, pixka patxada geixokin edo gauza kontrastatzeko, eta obari berrexak edo aldin badia, igual pixka eta hausnarketa sakona baten ondoreo izatea, baina, guk gure aldeko botu emango dizu. Bai, egisa zan, neuri ere gaixak gaina etorri zat. Ez noan espero hain azkar izatea ordenantza fiskalen kontu hau. Nik oain arte hortikan bizi izan detau, ez hemendik, eta, pixkat neuri ere harrapatuen ditz, gaixak, eta izan da, neure akatz askokin ere, batzordian akatz askokin azaldu nitxun gauzak, berriz rekulauen bihar, zuzenduen bihar, eta obarixena nik banakana buruan, obarixen batzuk aplikatzeko, ez ditxaman aztirik batzordetan da aurre eramateko, orduan horretxo esaten egon ere, datorren urtea beira, beste lanketa bat ere bihar dela, eta datorren urtean ez dakitzen bene ongo nahien, horre ongo nahien, baina gauzak lasaixo ingo ditugula, seguru. Nigo. Guretzako, bete izaten dugun bezala, ordenantza fiskalak oso garrantzitsua dira, udaldanentzako, eta mutriko haibuen artean, mutriko bezalako perfileko herrixak, herri txikixak are gehiago indikan, ez? Azkenien da, bermatzen dutena da, udalak eskaini alizatia, eskaintzen dituen bat zerbitzu publiko. Aipatu plateatu den igoerakin bat egiten dugu, KPI aplikatzea, usten dugu, salbuespen batzuk aipatu dugu, alkatordeak, gainizek, hori plusbalia gobrak eta abar, baina orokorrian 2,6ko igoera horrekin bat egiten dugu. Aipatu dezute, baitza ere, igoera hauek suposatu dezakete herritar batzuei esfortzu ekonomiko handi bat suposatu dezakete, baina hortarako, jonek esan duen bezala, dakagu udaleko zerbitzu, ongizate zerbitzuak, eta kaso horietan, egin behar dena da, bertara hurbildu eta laguntza eskatu. Eta udala beti egongo da prest, hortako olako lana egiteko alduten alegin guztiekin. Gero, egon zehatizketan zaborran kontuan inguruan, eta igoera oso handia da, 13,5, egin izan zaborran kontua negozio oso handia bilakatu da, orokorrian planeta osoan, eta gero eta gehiago dijoa, hori da, gure gizartean ondorixo bat da, eta aurren behar dugu. Eta igoera baldin badator, guk Europak plantatzen duen igoera zuzenian
herritarrei aplikatzeari ezin diogu esan ezetz. Azkenian da, herritar bezala da gure egin beharra da, aldegun eta zabor kitxien ekoiztu. Gaitza da, gero eta gaitza da, eta orduan oin plantetzen diazen egoera, erakutziko digu, neurri oraindikan zuhurrago izan behar gehala, ze kostua beste arrazoi batzuen artean izango da, sailkapena gero eta zehatzago nahi da egin, eta horrek kostu badaka, bai kontenoretan eta bai kudeaketan ere, eta orduan zenbat eta gauzak hobeto egin, suposatzen dut, etorkizun bat, espero nahiko genuke, etorkizun hurbil baten izatea, nolabait pizkat estabilizatzea, igoera honek estabilizatzea, eta eventualki, igual zer, gutxitzea baitza ere, gauzak benetan onak bilakatzen bageak gizarte bezala. Orduan, gaur 13,5 aurten izango da, gogor izango da, aipatu dizue beste herri batzutan, nolan 140ra iritsiko dan, eta hori kontutan eukitza, guria ez da egoera hain makala, gogor izango da, bereziki batzuentzako, baina berri izango dut, hortako doz udalaren laguntzak. Eta gero aipatu dizute bai, Obarixen kontua, Obarixekin ez dia oin aurten, danoi harrapatu du pizkate presaka, baina behintzat batzuk, joan zen urtekoak, berresten ditugu gure aldekotasuna, hau da, adibidez, familia ugariko Obarixai kontuan eukitzia errentak, guk bere batzordetan bai planteatu ginen, holan ikusten gauden izan behar zela, ez da bakarrik familia Ugarixa eukitzeka, baizik eta bakoizan errenta maila aztertzia. Eta gero kotxe elektrikoan bai, kotxe elektrikoan definizio zehatzari buruz eztabaidatu zen batzordian, eta hori kontuan eukitza, bi Obari horrek behintzat, gure ikuspuntutik nahiko ongi ipinita daude, beste Obarixei buruz etorkizuna sortu ahal, ados, debate itxun beharko da, eta denborakin, ikusteko, saietu beharko gineatke gure ikuspuntutik ez ipintziarren baizik, eta benetako zentzua eta hausnarketa, merezi duen, kasu bakoitzean, zen hor arte merezi duen aztertzeko. Eta gure babesa ordenantza fiskali. Bale, eskerrik asko danoi. Bozketa jongo behar duan. 2025ko ekitaldiko ordenantza fiskalen aldaketen aldeko bozkak, aho batez onartuta. Ez ohiko plenua danez, ez dakau erregu galderaik, beraz, bukatutzat ematen dugu plenua, eta urrengoko urriko ohiko pleno arte.